Zergatik ez dugu neurtzen mendiak gure baitan sortzen duten ilusioenetik. Aurkitu zuen, zentzua ematen zion, bere bizitzari zentzua ematen zion gauza bat, batean, ez? Eta hori oso polita da. Zure beldurren kontrako borroka hori nola ez da adiktiboa izan behar, ez? Como suelen decir, no van allá a buscar la muerte, sino la vida. Kati maina gari operation? Pasmen, gari obanda pasmen. Panz maina? Pasmen. Eta dau, balaitu zen puntan, izan eguneko 10 diretan arrasi batzuk, eta dau pletoriko. Eta orduan esak duzu jo. Azkenengo momentura arte, zoriontzu izan zen, ez? Baina orokorrean hiriar eta hiritarrok distraituagoa bizigea. Azkar goaz, azkar eta heriotzan ere horrela gertatzen da, ez?